Txotx garaia. Txotxa kupelean dagoen sagardoa dastatzeko egiten den usadioa da. Normalean, urtarrilaren 20, San Sebastian eguna baino lehen egokitzen den ostiralean izaten da. Berezi hartua sagarotegiko txotx garaia maiatza bukaera arte luzatzen da. Usadio hau, sagardo egileak handizkariekin, jatetxeekin, elkarte gastronomiko eta beste pertsona batzuekin egiten zuen dastatzean dauka jatorria. Guzti horiek, sagarotegira joaten ziren kupel ezberdinetako sagardoa dastatu eta eurentzat onena zena erosteko. Gaur egun, txotx garaia Euskal Herriko hitzordu gastronomiko ezagunenetakoa da. Sagarotegietako ohiko menuan, euskal gastronomiako produktu ezagunenak dastatzen dira. Bakailaoa eta txuleta. Lehen platera, bakailao tortilla izaten da, eta bigarrena, bakailao frijitua piper berdeekin. Azken platera, idi-txuleta izaten da, sagarotegiko menuko unerik gorena, idi-haragi bikain bat lagun edo familiarekin partekatzea. Postreak 3 osagai ditu, gazta, irasagarra eta bertako intxaurrak. Tradizioak dio mahai bueltan zutik jatea dela ohitura, baina alor horretan ere bilakaera egon da, eta gure bezeroei eserita edo zutik jateko aukera ematen diegu. Sagarotegian, sagardo kupelak jantokiaren inguruan kokatzen dira, eta sagarotegiko jabeak irekitzen ditu kupelak, mojon oihu eginez. Gaur egun indar handiagoa dauka txotx hitzak. Oihu hori entzun ondoren, sagardoa dastatu nahi duen orok edalontzia hartu eta kupelera hurbildu bestelanik ez du, bere txanda iritsi zain geratuta. Kupelera iristen den lehena jabea izan ohi da, eta jabea ez bada,